Kaixo, nerea naiz. Eta giza gorputzaren inguruan hitz egitea natorkizue. Gure gorputza ezagutzen dugu, badakigu ditugula bi beso, bi hanka, bai, nun ditugun, hemen begiak arpegian guzti hori, oso ondo dakigu, baina nola gara barrutik? Noizbait egin diozue zuen buruari galdera hori? Ba, gaurko lantegi honetan deskubrituko dugu nola garen barrutik. Barruan hainbat aparailu ditugula ikusiko dugu eta begira ze mozorro polita ekarri dizuedan. Guapa nagola, baietz? Bueno, ba, mozorro honetan gure organo ezberdinak ikusten jungo gea, bai, eta bakoitzak zertarako balio duen ikusiko dugu. Adibidez, hemen bihotza, gure bihotza hementxe daukagu, bularraren erdian, eta ba, bihotzak egiten duena da, odola gorputz guztian zirkulatzen egon dadin. Baitare baditugu birikak, hementxe dauzkagula, bularraren bi aldetan, eta birikek arnasa hartzen laguntzen digute, eta airea gorputzean sartu, eta ateratzen. Baita erekingo dugu esperimentu bat oso divertigarria, deskubritzeko janariak ze bide egiten duen eta ze bidaia gure hauan sartzen denetik, gorputzetik atera arte. Guzti hau eta askoz gehiago, hemen, Eureka Zientzia Museoan, laizter arte!